dira. Hain prezisio behar du, importantea da 76 gradu horiek. Bai. Ja hasi da. Erlojua da aldatzen, ja kontatzen nahi. Tamarren dauz, ez dut nahi kontatzen hastia. Bale, bestela, 70 iristen da momentuan hasiko litzateke kontatzen? Hori da, 60 minutu horrek. Eta ni nahi dut, 70 iristen denean, ja dana prestauki jartzen dut 76, eta empezar. Hori da rezirkulatzeko? Bai. Eta ja hor, tapaztor jarri zu. Hementxe dagoetan nahi joan. Osare, zirkulatzen ondoren? Bai, ordu betez. Eta horrekin saiesten duzu sarea. Osea, poltsan malta eukitzea. Zirkulatziaz? Ez esan nahi dut beste lapikokin... Bai. Eta hain segituan, hasi beharko luke? Ja hasi da, zirkulatzen dago, ikusiko da hortik. Bai. Ordu bat. Duko dut, erreko naiz. Kazuela lokatzea? Inigo? Zein? Kazuela bat ogarri da azpin? Ez, ekarri da zu eskilara bai. Ezin dut altza, ez daukat indarra. Maira igotzeko da, ez daukat indarrik altzatzeko. Landuko izut, egon sondu da, Jazta. Ez da goetan marritro inigo? Hogeikin. Hogeikin. Eta gu bitartean labadoa ikengo zen, porque 1 gradu hartu behar ditu, orduan da, berdina. Piztu, potentzia hori da, honekin. Temperatura, 60 minutu dira bai, ondo dago. Parkatu, denbora. Temperatura, ja horra gertzen da, eta oin, tope, 100 arte, jarriko du boiling. Eta garbiketa, aprotxatzezu hori fase honetan? Bai. Baina ez temperatura nuen behar da garbiketa? Berdin da, oin helburua da 1 gradura iristea. Ya está, boiling. Start. Eta ja hasiko da... Oina da garbitzen. Eta guan eantxi behar diozu zea, kopurua, litro gehiago? Oin 25 bat litrotara guztoko baten iristia. Eta hartu. Eta oin. 2 minutu. Maia eratu da txuntzizko, Eta eman zeitzezu, atera lehengokoa edo gehitu horrei? Gehitu, sare bertan. Sare berdinen. Lortzen badetu ondo jartzea. Hortxe. Eta hori zer, eskularrukin nola igual hobeto? Ez que... Botako izut? Ya está. Ja, sartzen badot hor. Ondiokon falta da, 1 minutu.
Osea, teorikoki hori da 45. 45, hori, minutu bat falta da. Osea, aunque beste atzeratu lehenengoa, berdin dio. Mantendu ingo, bai. Mantendu ingo zu. Bai, ze. Eta hau gehiago, egingo da, hau utzi den lehen desinfektatzen. Osea, hau da bigarrengo lupulua. Bigarren. Hau da del sabor. Sabor. Eta hirugarrena beda, sabor. Aroma, ezta? Ez, opa, hirugarrena 30 minutuan da, eta hondikan sartzen da dentro de sabor. Osea, A letrak dira Bai. 60, oso lehenengo 5 minututan, eta bestea azkenengo 5 minututan egiten den prozesu. Egon behar da, baina ez hautzin da. Bai, apurtxo bat, igual oio bat egiten jateko moduan, no, Ja. Baina ez hautsa bestela ere ez, tartekoa. Norbaitek kutu iten badago errota regulatu iten da. Zenbat txikitu, karo, barak izan txik. Oini gutxi da. Baina igual rezirkulazioik adibidez ez daukazu, ezta? Eta orduan, suposatzen da 5 litro horiek edo botako itxuzunak, zea gutxixo daukala, ezta? Malta... Bai. Bestean malta ordu bete egon da. Bai, baina joango da, labadoan, hori iten dozu azkenean. Ur honek... Eta baina labadoan rezirkulatzen zure baita? Ez. Bakarri da, maltatik pasa erazen. Osa, orain 25 litro gutxi gore iritsi arte. Bai. Kontutan eukitzeko mermata daukazula gero... Bai, gero... Ez daizulako 2 litro produzioa gutxi gore. Bai, lurrunduko da, pila bat. Da, garestiena da lupulua. Listo. Eta hain bai ikusten da. Nola removitzen nahi da? Poliki egiten ari da, baina Hori dena garbitzeko nola itezuko, ez? Maderan? Enaiz eskolakoa eta plaza txukuma jarraia zuen. Zain, goi maian bigarren maia. Ez da, jendeak igual ez du nahi, baina... Ez tezu zen 20 gradutan, gutxi gobera? Bai, nahi dut, bada espada, bota behar badio destrozaia. Ja. Dago ematen... 1050, kasi. Zin, kasi, 1050. Ondo dago hoi? Bai, ez naiz gogoratzen buruz, baina uste dut jartzen zau. Baina horren guztuarea aldatuko jo? Ez, gero legamiak ingo da basukria jantan. Bai, ingotena da, handia... Osa, bakarrik eta alkohol kantidadiaren arteko? Bai. Eta zaporien ez da notatzen ez zerre? Zaporian ez. Ez, azukra desagertu iken da. Hau, mientras seguimos haciendo alquimia, Goizik desinfektatu ikutu dena... Paketea kanpotik, atzamarrak... Eta bain, bota... Sobre osoa? Bai. 20 litro bakoitzeko sobre bat. Utziko dugu. Eta hau, lanean hasiko da. Apurtxo bat igo bada, baina nik uste dut 5 graduko garagardoa nahikoa dela, ez? Eta ikusten, apurtxo bat igo da. Apurtxo bat ikusi, bai. Ni burbujak ikusten dutela. Bai. Aber, kentzen ditugun burbujak, aber, lortzen duten tentzia. Eta ipini holan alde baten. Bai, igo da. Osa, igual gare 1052. 1050-etik 1052-a asko gongo da. Berrogetamar igual ez da gongo. Baina 55 dago, eta bilen artian dago gradu
grado erdi. 0,7 gradu, ez? Asko dala, ezta? 0,6 gradu bilen artean. Bai. Ba, beste igo du hau. Hau ez da oso bikurria. Ustaia da, bala? Jo, Usaide, premio. Ustaia. Baso, amairuko baso bat, atronikoan entzako. Go- Se cuadradillo. eakutsuko izutuan neneko, goran ez da? Txikia, handia. Eguantxa eakutsuko izut. Bai, Karrakatan, dakazu mediakua. Barkatu, hauan, ustu, Guztu bat eolan. eta gero ze... Gero, hau, bokatzen dioz barrura. Hoxeikin bota behar diozu, Bai, bokatzen danean hau, jazta. 2 minutu ezin dut. Bai. Vale. Hemen, denbora behar du, Vale, uan jetxiko nahi. Hor inigo, kasunetan nola zeak lupulok ez malta guztien nola beste ontzin kendu dugu, hemen ez daukeu arazoik azkeneko ondarrare aprotxatzeko, ezta? Bai, fregadero dutzi dizut, sarea, Bai. kupulona ikusteko ze Ikusteko. volumen. Vale. Ikusi dozu zen batzan. Bai, bai. Ba, bi eskukin ez dozu hartzen. Ba, kriston... Hone berainera data hor filtro mekaniko bat barruan, Ja, kasi biztan dago, hor hasi da moturtxoa ikusten. Bai, tokatu zeiten garbitzea, bai. Vale. Daukaguna hor biltegian dago, jartzen dago, basabe, garrafa. Da, 10 litroko. Vale. Eta guan horrekin, Eta hau, gehiena ikusten da, ja, legamia hemen dago, ja, utzi diogu bere denpora, goian ja ez dago lehengo hautsa, ez, ba, apurtxo bat geratzen da, baina... bai, vale. Teorian lortu behar dugu hori dana Azpin. otoratzia, bai, baina, bueno, apurtxo bat oin mugitzen dut eta jazta. Listo. Momento eta borra difo. Eta hau, hain Ya está. Tapa jarri, y se acabó. Ya está. Vale, bueno, Biltegira eramango guan da. hobeto nagatzen da, ezta?